Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera ostirala da eta badakigu asko bereziki aste honetan bueltatu zaretenak lanera, egun hau iristeko desiatzen ari zinetela. Ostirala da bai, baina ez da giro. Esaten ari ginen bezala ostirala da eta uste dut gure ordenagailuek ere erabaki dutela lehenago hartu behar zutela jai eta ez dakitaritz, etxera jo nahi zutela, ez? Bai. Ez zutela lanik egin nahi, baina, bueno. Hau da, eske, lotxagabe hutsa dira gure ordenagailuak. Baina esaten ari ginen bezala ostirala da eta hementxe gaudeala ere, oiana uste dut esan nahi zenuela ez dela giro, ez? Ez da oso ostiraleko eguna. Dago ordenagailuentzat ere ez dela giro. Begira, baina are gehiago beste arrazoi batzuengatik esaten dugu, ezta? 2 pertsona hil dira Berrio Beitin izandako trafiko istripu batean. 10.000 eraikin edo txikitu dituzte suteek Los Angelesen. Eta Euskal Herrian gripearen intzidentziak handia izaten jarraitzen du. Eta agian albisteetan tristeena Jose Mujikak agur esan du azken elkarrizketa batean. Uruguaiko presidente ohiak iazko apirilean jakinarazi zuen minbizia duela eta esan du ezin duela gaitza ezerekin gelditu. Eta gu ez gaude prest agur esateko, Tienes que saber esto, la vida se te escapa y se te va minuto a minuto y no puedes ir al supermercado y comprar vida. Entonces lucha por vivirla, por darle contenido a la vida. La diferencia de la vida humana a las otras formas de vida es que tú le puedes dar hasta cierto punto una orientación a tu vida. Tú puedes, en términos relativos, ser autor del camino de tu propia vida. Eta gu gertakari horien aurrean gutxi egin dezakegu, baina egian gure entzulen aldarte alaitzen saia gaitezke, ezta? Dena behintzat ez dadila iluntasuna izan. Arrazoi, berezia behar zuen bai, gaurkoak, eta honen arabera urtarrilaren 10 jende bereziaren munduko eguna da. Ara? Besteengandik desberdinak diren pentsamenduak eta joerak dituzten pertsonei deitzen zaie berezi. Beraz, horrela sentitzen bazara, zorionak! Gora pertsona berexiak berexi irain bezala erabiltzen dutenak. Eta berexia ondoan daukazuna iruditzen bazaizu, ez epaitu aurretik benetan ezagutu gabe auskalo, baliteke oraindik ikasteke asko izatea. Eta guk saio honetan pertsona berexiak maite ditugu. Maite Larburuk dio, katetik askatzeak egiten zaituela berezi. ETS taldeak
hartu zure lekua berezion munduan. Eta Lierrek horrela denok sentituko ginake berezi, baina ardi beltzak beti emango du esnea zuri. Eta untzak berriz... Mila esi eta mila gezi, izan berezi, berezi denak merezi. Mozkortzeko ez egin zalantza, ai badator. Agian gaurko egun aukeratu zuten egun ofiziala ospatzeko gaurko egunez jaiotako pertsonengatik. Agian bai. Bai, oso da litekena. Adibidez gaurko egunez, duela 100 urte, Eduardo Txillida jaio zen. 1924ko hasieran jaio zen Txillida, 101 urte. Donostiako familia aberats batean, militar baten eta abeslari soprano baten semea zen. Bai, azuk nahi zenuen bere mendeurrenaren ospakizuna luzatu eta Hori da. baten bere erakusketetara, festetara, bai, ez baino, 100 bat dira, dalmatak bezala. Kirolzale amorratua 19 urterekin Realeko atezain izatera iritsi zen, baina debuta egin eta 14 partidu geroago Valladoliden aurkako partida batean belaunean min hartu zuen futbol etapari amaiera emanez. Eta futbola utzi eta Madrilera joan zen arkitektura ikastera, urte batzuetako dedikazio akademikoaren ondoren karrera ustea erabaki zuen eta marrasketa naturala lantzen hasi zen arte ederren zirkuluan. Orduan piztu zitzaion sorkuntza biometrikoari buruzko interesa. Eta horrek markatuko zuen bere lanaren bilakaera. Que cada ensayo, cada error en suma forman las constantes y variables del álgebra de la existencia. Y en esa ecuación que es cosa resuelta estamos, esbozada débilmente en el margen de un folio en blanco. Siento no haber sido tan audaz de un trazo algo más firme, de haber perdido un tiempo de oro en pruebas y en ensayos. Oso ondo baina gauza bat Txillida ez da urtarriaren 10ean jaiotako pertsona berezi bakarra, Ez. Borja Semper, Pepeko Gipuzkoar politikaria ere gaurko egunez jaio zen adibidez. Euskararen maitalea morratua. Irailean, Espainiako Kongresuan Euskara baliatzeko eskubidea onartu zenean, garbi erakutsi zuen jarrera horrekin, bai. Bai, tira, Txillida eta Semper, bi gizon. Emakumeren bat ere jaioko zen gaurko egunez, ezta? Bai, noski, adibidez Natalia Lakuntza. Hala, ya estamos. Vuelven para hacerme llorar, yo me quedaría contigo 1, 2, 3 noches más si no hubiera roto el hilo. Ojalá volver atrás. No te culpo de mi pena, no te culpo de mi mal. Te construiré un castillo con tu lágrima de sal. Te cuidaba como un niño que no sabe caminar. Déjame que te proteja de lo que pueda pasar. Dame paz y dame guerra, dame aliento, cuídame. Clavelitos en tu pelo, los tatuajes de tu piel, hoy su pura... Bai, Aritzek Natalia Lakuntza aipatu du eta egia da. 1989ko urtarriaren 10ean jaio zen Iruñan, 2018an Operación Triunfo telebista saioan parte hartu zuen eta horrela egin zen ezagun. Naiz eta aurretik Elian bai ez izenarekin abestiak argitaratu zituen. Hala ere, Oiana, nik beste izen bat nuen buruan, Ez dakit... Ai, badakit nor duzun buruan, bai. Ber. Gabriela Mistral, baina Goiuri sentitzen dute oker zabiltza. Mistraletzen gaurko egunez jaio. Ah? Gaurko egunez zendu egin zen.
Ara, vale. Mala mía, la malabarista, soy una tenista. Estoy cachando puntos con su bola por el Insta. Alma de poeta, la nueva Gabriela Mistral. Una puta atómica, soy una terrorista. Cuando cierro un beso, lo dejo de terapista. Te dije que no, cabrón, no me incita. Están en la fila, pero no están en la lista. Dale visa, explótame la pista. I'm on the top shelf, I'm such a bombshell. Todo el mundo ve que del dorado soy la shell. Todo el mundo quiere un pedazo de mi pastel. Perdí en el mar, soy yo, Pai Patel. La muñeca, la brasa, como del de Mattel. Si no quiero contigo, no me tires a mi cel. A lo yo soy villana, mucho gusto, yo me apel. La Jennifer, la Aniston, aquella la Rachel. Una vampiresa, soy una sanguinaria. Carmila, la de Tria, soy inmune a tus plegarias. Yo soy la principal y tú la secundaria. Yo soy la principal de esta secundaria. Gabriela Mistral jaiotza izanez Lucila Godoy Alkaiaga Txileko olerkaria izan zen irakaskuntzaren inguruan murgildurik eman zuen bizitza osoa, nekazari inguruetan irakasle hasieran eta erantzukizun handiagoko karguetan ondoren. Idatzi zituen olerkietan gehien erabiltzen zituen gaiak, barne minak, izadia, lana, nekazarien miseria, emakumeen eskatasuna eta haurtzaroa dira. Badakizue bere burua eusko amerindiartzat zuela. Arbasoen aldetik, eusko eta aimara jatorria zuelako. Mistralek literaturako Nobel saria jaso zuen 1945ean, eta hori lortu zuen lehenengo Hego Amerikarra izan zen. Aupa, Gabriela! Ternura, lecturas para mujeres, desolación, nubes blancas y breve descripción de Chile. Ez da erreza bere lan bakar bat aukeratzea, beraz abesti bat jarriko dugu eta kitxo. Encontré de nuevo, hoy te invito a carretear, acepto gustoso tu oferta, solo con una condición, que no se acabe esta noche y que no me enamore yo. Andando por la Alameda, tú me empezaste a contar causas, azares y luchas en estos días, y al pasar por delante de la moneda, tú tarareaste a Jara, me miraste así tan duro, tienes un aire a Guevara, y entramos en un bareto y hay alguien cantaba Fito, a este paso me enamoro. Hala ere aritz, ez dakite, sentsazio bat daukat uste dut, efemeride bat ahaztu egin zaigula. Ez dut Wikipedian topatzen, baina ez dakit uste dut hola izen bat aipatu behar dugula oraindik, ezta? Ba bai, izan ere gaurko egunez, 1929an agertu zen lehenengoz Tintin pertsonaia. Tintinen abenturak lanaren lehen alea urtarrilaren 10ean kaleratu zuten, eta kalkuluen arabera hasieratik 200 milioi ale baino gehiago saldu dira, 60 hizkuntzatan baino gehiagotan. Benetan, beste efemeriderik ez, ziur zaudete, edo tranpaiten aizate, osea, aserretzen hasi naiz. Ez dakit, ez zait etortzen. Ai, txoin! Bai, jakina, gaur, urtarriak 10, Goiuriren urte betetzea da! Uste nun aztuta zaundetela, Zorionak, Goiuri! Ama, ze estresa pasarazi diazuen. Ba bai, gaur urtarriak 10 ditu, ostirala da, hau, bigarren kafea da, eta gaur nere urte betetzea da. Egin ezagun dantza. Zuekin erdi gaixo, baino erdi guapa, guapa osorik ez esateagatik. Oian, Maritorena, genbe, egunon! Egunon! Zorionak Erdi gaixo zaude? Edo gaixo osorik? Bueno, hortxe. Gaina gaur estreinaldia daukat eta baina, bueno, gero ingo deuze, berrizek gero isilikion eta listo. Eta gurean da, Aritz Alkubia tamaio egunon. Egunon. Zu erdi gaixo ez zaude, zu beti ondo. Ez, ni beti ondo. Beti osasuntxo, beti honena da oza bat?
pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko. Esan bezala ongi etorri guzti bigarren kafera. Irratsaio honek 886. saioa du urtarriak 10 nire urte betetze duna. Goizak 10 eta 28 eta gu hementxe 3 laizzer gehiago zuekin kafe hartzeko prest. Minera oitu denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Minera oitu denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Eta egunero bezala maite duten tarteak emango dio hasiera gure irratsaio txiki polit honi beraz Aritzalko Biatamaio zer maite duzu? Baitu, nik maite dut nola oin utarrien gaudela, gabonak pasa direla eta ustez urteko iaeterik tristeena dela eta Blue Monday eta gauza horiek daudela hilabete honetan, eta nik maite dut nolakoa garen gu, ez dakit, nolakoa garen pertsonok, o hemen Euskal Herrian, ez dakit nola, baina zelako ilusioa sortzen zaigun txorra dengatik. Adibidez, oin Bilbon, kriston ilusioa dago, atletikek beste unean superkopa jokatu zulako, galdu zuen, baina bueno, oin kopa datorrelako, partidu politak, San Mamesen ez dakizer, eta Bilbon jendea dago pozik atletikek jokatzen dolako kopa. Gero, Donostin, entxegoak hasi dira damorradaraekin eta San Sebastian egunaren inguruan, eta jendea dago posik ilusionatuta, ez dakit nola esan, osea, Donostin usaintzen da giro bat oso polita. Gero, etortzen zara Tolosara, eta bapaten Tolosa ja jendea inauterekin ahoan, ez dakit zenbat mobidak, ez ikarrozak, eta ja jendea prestatzen gauzak. Hernania joaten zara, eta Hernanin ja jendea sagardotegiakin, denbora dazten dela. Osea, zelako txorradek egiten gaituzte zoriontzu, eta gora txorrada horiek naizta urtarrien, eta naizta Blue Monday, eta naizta mierda, hori supuestamente izan gurean, baina ze pozik bizi garen. Eta Oianak zer maite du? Egia esan nahiago dut hor zuekin egon, hemen baino. Hoi lehenengo gauza. Eta gainera gaur zure urte betetzea izan da, kroketa on bat jan behar genuen Goiuri. Bueno, beste on baten hola gehiago jango duzu, gaur beste norbaitekin eta aurrengoan nerekin, berriz. Hori da. Ospatuko. Horrela, kroketak egunero. Ona, bai. Hoxe, aitzakiarik ez dugu behar. Eta bestalde, maite dut, estreno batek suposatzen duena maite dut, eta aurrekoan aurrestrenaldia izan genuen Amak Antzezlanarena, eta justo kuadriako batzuk hortxe lehenengo lerroan ikustea, ni asko urduritzen hau horrek, jende ezaguna egoteak, baina liberean maite duzu, zure hurbilekoak ere hor zure aldamenean egotea, eta hoxe esango nuke gaur. De polita. Baina denek espero dute miraria, eta ni beste egun batez isilik. Denok begira bestearen atarira, zenbat dira, zer etan ari dira, eta zein egin zuk inon, zure kabiaz ezu aitz guztiak gezu. Nire maite duta, barkatu gaur zeharo egozentrismotik egingo dut irratsaioa. Sentitzen dut. Zagit ikusi dut jende asko kexatzen egun hauetan, atzen olako egoa duen Peio Reparazek mito oroa sortu duelako eta horrelakoak, defendatzen dut Peioren egoa, eta ego zatitxo bat niretzat hartuko dut, katiuka bat ego, ze gaur esan dudan bezala. Nire urte betetze eguna da, eta nire maite duta da, batetik, etorri da nire aita kolakaoarekin eta boio batekin gure estudiora nire gosaria ekartzera, Mai Gorostiagak idatzi du hemen txatean nire zoriontzeko, hainbat lagunek ere WhatsApp mezuak idatzi dizkidate, dena ona, Maite Bidartek ere oraintxe idatzi diteraz, pozik nago, ze gustatzen zait nire urte betetze eguna, uste dut bizitza ospatzekoa dela, eta Pepe Mujikak hori irakatsi digula, askotan lehen entzun dugu nola esaten zuen, bizitza agortu egiten dela eta bizitza ezin duzula supermerkatuan erosi, eta orduan aprobetxatu egin behar dela eta bizi egin behar dela beraz, aitzaki ona gaurkoa hori gogoratzeko eta bizitzeko.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gaur ontza liburudendaren inguruan hitz egingo dugu. Donostiako liburudenda soil bat, baino askoz gehiago izan den gunea. 1982an ireki zenetik ontza erreferente kultural eta literario bat bihurtu da. Lau hamarkada baino gehiagotan zehar, liburudenda hau mota eta adin guztietako irakurlaren topalekoa izan ez ezik, kate handien eta uniformazio kulturalaren aurkako erresistentziaren simboloa ere bihurtu da. Hala ere, bere garrantzia gora behera, ontza kateak itxiko ditu laster. Bere historiak eta duela gutxi iragarritako itxierak liburudenda honen bilakerari buruz ez ezik, Donostiak azken hamarkadetan bizi izan dituen aldaketei buruz ere hausnartzera gonbidatzen gaituzte. Hiriak aldaketa urbanistiko, turistiko eta soziala izan du. Eta horrek eragin sakona izan du tokiko negozioetan, bereziki hiri bizitzari izaera eta nortasuna ematen zioten leku emblematikoetan. Ontza, agur esaten duten espazio ugarietako bat baino ez da. Eta aztarna ezaba ezina uzten du bertara joan direnen oroimen kolektiboan. Gaur, Esterrekin, ontzako baskidea denarekin, hitz egingo dugu liburudenda ikoniko honen historiaz, kultura espazio independenteek dituzten erronkez, eta hiria nola aldatu den, eta horrek bere kultura eunari nola eragiten dion, aztertuko dugu. Ester, ohorea da zu hemen izatea, ongi etorri eta eskerrik asko zure denbora gurekin partekatzeagatik. Egunon, Ester? Kaixo, egunon. Bueno, Ester, ontzak 1982an ireki zituen ateak, zer bultzatu zuen bere sorkuntza eta zein izan zen liburutegiaren, liburudendaren hasierako helburua? Jesus, hainbat urte pasa dira, helburuarekin ez dakit. Nik uste dut, liburudenda hemen bazegoen, jende bat bazegoen, Aialde izan zen lehenengo, Aialde liburudenda, gero ontza izatera pasatu zen, eta, hemen bazegoen Oñatiko lagun bat, kide bat, Antxon, eta Antxon Apaolaza, eta, momentu batean, pentsatu zuten edo, jente berria sartzea edo, bultzata bat emateko, eta aurrera aterateko ontza liburudenda. Eta, horra gertu ginen satelite batzuk edo, eta horra, hemen, hasi ginen, lan ugari egiten, ordu pila basaltzen, eta Antonengandik gauza asko ikasten. Azkenean, bat irakurlea izatea auka, ez? Baina, bagian ez da berdina irakurle izatea edo liburu denda baten aurrean egotea, ez? Eta Antoneia esperientzia hori ere baukan, Oñatitik, eta gero hemen ere, ontzan, eta gu agertu ginen, eta berearen gandik esente ikasi genuen, mila eskeran jon. Eta, eta gero segi, gure ametra, ere bihurtu zan, eta, bide horretan zartu ginen, eta hori jorratu dugu. Hasiera horretan zaizkeintzen zuen ontzak, Donostiako beste liburu denda batzuekin alderatuta? Hasiera batean, ez dakit, agian tratu, baina garai hartan ere tratu personalizatua edo, nik uste dut, neko orokorra zela, ez, liburu denda gehiago zuen ere, Donostian gaur egun baina. Baina gero, poliki-poliki, kontrolatzen ez izara eta hori, eta euskarazko liburuen, horre egotea ez, eta liburuak izatea, irakurtzea, oso irakurle gertinak izan gara hemen denok, eta gero, ez dakit nola esan, arkitektura zaila ere, narratibatik aparte, arkitektura zailari ere, arreta handia jarri genion, komikieri edo novela grafikoari, filosofia, ez dakit, saiatu ginen, arlo bakoitzari mimos eta zaintzen, eta ikusten pixka bat edo jendeak, gure gara horbiltzen jendea zezkatzen zuen.
edo zer nabarit zuen faltan, edo hori bete nahian. Eta hortxe. Bai. 40 urte hauetan ez dakit zeunen nabarmenduko zenituzke? Ez dakit liburu dendaren historiako mugarri gisa edo zeuretzako bereziak izan direnak? Jo, bai, eske urte asko dira. Bai. Eta nik memoriakin ere espentsa ondo labilenik. Baina, bueno, ez dakit, nik uste krisialde potenteak izan ditugula, ez guk, orokorrean, eta horri aurre ditea, bueno, zaila izaten da, ez? Eta orduan, bueno, baina horiek izango dirake, nolabaiteko gauza txar edo, ez? Bai? Baina gero beste alde batetik gauza onpila badaude. Eta, bueno, eta ez dira urtea edo hemen edoan, baina, bueno, gurekin lanean gut taldetxo bat izan gara, bai? Eta gure talde bueltan inguruan beste talde onditxo bat sortu dugu, langileekin, ez? Eta, bueno, mendi pasaren jendea, bai Carmen, orain dauzkagunak, orain dizegun nahiko Carmen, jubilatu zen. Mantendu ditugun jendea, ez? Asko, aspalditik daude. Monika, Yolanda, Kizkitza, berak ere beste gamat zituzun, edo, bueno. Eta, nik baloratzen dudana da hori alde batetik, sortu eta lortu dugun taldea edo, gero desegiten joan dana, bakoitzan bizitza alde batetik eta bestera doa, ez? Eta gero beste alde batetik, bezeroak edo jendeak izan duen jarrera gurekiko, ez? Eta, bueno, bai, jende asko horrekonda, eta beraien gandik ere asko ikasi dut, nirentzat, eta nik uste dut, no? Dena eriburuz ezin da ikasi, baina itzaiten, eta entzuten, gauza asko ikasten dira. Bai, nik horietxek, alde txarrak, banale tokatu zaizkigunak, 2008ko ez daki zer, gero badaki zer, geroko dira, edo dana dalakoa, baina alde on asko. Eta alde on horretan dao, bertan lanean ibili garenok, eta gero, banatzaileak ere, hornitzaileak ere, bueno, betik egon dira, nolabait, betik egoten dira momentu pixkat estuagoak edo, laguntzeko prest, hainbat, betik egon dira laguntzeko prest, eta orduan, pixkat hori, eta jendea, eta zuek, zaten dana, horrentzulea, dendati pasatzen dana, erostera, buelta bat ematea, gurekin itzaitea, berak nola esan, ez? Bai, ikuste dut hori. Jendea ipatuzu? Liburutegiak ere, bezeroen arte hortan, badauz personalak eta azkenean urteak zehar liburutegiko hainbat jente ere erdilagun dira, bai, esan. Jendea aipatzen zenuen eta, bueno, azkeneko egunetan ikusi dugu sare sozialetan behintzat mezu andana, triste, jendea komentarioak jartzen, ez dela posible, ze pena ematen duen, nola aldatuko den iria, zenbat ordu eman dituen jendeak. Espero zenuten horrelako harrera, albisteak horrelako harrera izango zuela? Bueno, albisteak ez dakit, bai, baina ez dakit. Baina jendearen gan, bai, ze azkenean, hau familia handi da. Denen artean osatzen duguna da hori, sare bat, sare ez, oingo sare horiek, betiko sare bat, ez? Eta orduan, bueno, bai, nik espero, no? Beraiek gurekin pondo portatu dira, eta gure beraiekin ere saiatu gara, beraien beharrak edo betetzen orduan, ikusten normala da. Baina normala da ere, nolabait agurre esatea, bueno, ez dira zua galdetu, baina, bueno, ni jubilatzeak nago, bale? Orduan, eta ja, hasierako ez gaude, bai? Eta, bueno, orain bai dagoela, Jon, bueno, ardura hartzen, eta auta bestea, baina, zaila da, persona batek aurrera eramatea, ez eta urte batzuia dara magurekin eta lan politia egiten ari den, eta talde hori izan inguruan, zaila da, oso zaila da. Ez dakit, asko eskatzen du, Baita. Bai, lan asko eskatzen du, ardura handiak dira, eta, bueno, dagian bere bizitza ere, beste toki batetik doa, ez? Eta orduan, bueno, ni jubilatzeak noa, jendea jubilatzen denean, jubilatzen da eta punto enpresak edo jarraitzen du. Baina autonomoen kasuan, ez badago jarraipen bat, edo ez badago ez dakit nola esan, aportu moztu egiten da, akabo nola baita zateatik,
Bai. Eta baita kontuan izan behar daukagu Donostia asko aldatu dela azken urteetan. Ez dakit zure ikuspegitik nola eragin die eraldaketa horrek kulturaren arloko tokiko negozioei? Ez da bakarrikeko, nik uste dut aldatzen hasi zala aspaldi baten, jarraitzen duela aspaldi aldatzen, momentu batzutan iruditzen zaitera oso bortitzea, eta ez bakarrik kultura munduan edo nik uste dut hiriari berari kaltea handia egiten, hiritarroi, eta kaltea handia egiten jasatzen ari garela, Eta, bueno, oso zaila da gaur egun dena. Begira, hemen lehen zaten dut, etortzen zen, hainbat herritako jendea, ez bakarrik Gipuzkoakoak, Nafarrak ere, Bizkaitarrak ere, eta, bueno, larun bat pasa, edo dana dalakoa, liburuak erosi, kotxea parkinean itzi, pintxo batzuk hartu, bazkaldu, eta, ez, egun pasa Donostia, ni Bilbora edo Gasteizera joaten naizen aina. Vale, baina zerratzatzen da, oso zaila jarri dela ona etortzea. Eta oso garestiago dena, edo parkina, edo eta bueno, ikuste dut hiri hau doala gehien bat kanpotarrentzat, edo sentsazio hori daukat, ez da bakarrik liburuak, liburu dendak, erropa dendak, ez dakit zer, edo zen dendak txiki, oso zaila dauka irautea. Nere ustea palean, dakit nola ikusten duzuen. Baina, bueno. Ados, erabat esaten duzunarekin. Uste dut, sentsazio hori hiri barruko herria galdu egin dela eta guztiz turistifikazioaren ondorioak pairatzen ari garela, agian beste mundu mailan beste hirietan Tokion 80ko hamarkadan, New Yorken 2000 hamarkadan eta orain gurean bizitzen ari garela. Lisboa, Eta, ontza bezalako espazioetan itxierarekin zuk ze uste duzu galtzen duela Donostiak? Ez dakit. Ni badakin izan galtzen dut. Nire etxea galtzen dut. Betiko, egunero joateko... Nire kideak eta nire hori dena. Donostiarra ze galtzen duten? Suposatzen dut, ez dakit referentzi puntu bat, edo toki bat, elkartzeko toki bat, ez dakit, bakoitzak ikusiko du, baina nik uste du bai galtzen dugula bai gu, eta bai Donostiak, bai, azkenean txiki, bai esan. Esan dut, gero lokala saltzeako momentuan oraindik ez dela heldu eta helduko da, etorkizun hurbil batean suposatzen dugu, baino helduko da. Ez dakit, erosleak antzeko negozio bat egiteko asmoa izatea lehen etxiko alda? Ez dakit, aipatu zu, bertan ontza ireki baino lehen beste liburu denda bat zegoela? Bai. Ez, bai. Transmisio zuzena nola baita, zaten nahi dizu. Aialdekoak ikusten dut oso denbora gutxi egon zirela, oso gutxi. Bagian bai, Bai, Osa, inor etortzen baldin bada esaten du nik liburu denda bat jarri nahi dut hemen, berak prioridade bat izango du. Ederra litzateke. Nik uste gure alde, esan dizu guri zugarrizko pena ematen digula, ez? Eta orduan ikustea, bentzak jarraituko duela, gero ikusiko dugu ze filosofia ematen duten, ze estilo, ze hori ez, baina nik uste, entzete, hausnartuko genukela eta begiratu eta valorazio batzuk egin, eta bai. Gure ilusioa litzateke liburu dena batek jarraitzea, eta mengo esentziatxo hori, ez? Gure esentzia edo gure hor mantentzea, hori mantentzeko, langileek badute hori, impronta hori, ez? Hor badago eta orduan, baina ikuste argaude, zer gertatzen da, ontsi hasi gara, Ventana korrika, slow, poliki, lasai, patxada, templau. Ez dakit, zelazan, erabili, templau. Mundu ez daka baiten da. Ez, baina, hori, ontsi gara, ontsi atera da, eta, gauza batzuk eta ikusi ditugu, edo tentatu gaituzte, edo hau, baina, ez da horren derresa. Aztertu beharra daude bat gauza, ikusi, ikin bat dana, ez? Jarri zeuen burua ere gure tokian, ez? Nola bai, eta zaila da. Eta gauza asko begiratu beharra, eta gauza kondo egin nahi dituzu,
eta, bueno, inorraz gelditzea txintxilik, edo ez nola esan, eta hori oso zaila izaten da. Baina horretan gabiltza eta, bai. Presio hori ari zarete sentitzen? Ze presio, nola? Ez dakit, izteko momentu hori, jendea orain, ez dakit, komunikabideak deika, jendea galdezka, dana ondo egiteko presio hori? Hombre, guri beti gustatu zaigu gauzak ondo egitea, osea, hori da gu, bale? Presioa, bai, presu pentsa gu betik, ez dakit, gure lana egin dugu, baina zarata handirik ez dugu atara. Eta bestela begiratu 40 urte atzera, zarata, ez dakit nola esan, ez? Oso, bueno, xume edo, gurea jarraitu dugu, eta hortxe. Presioa, bai, batzutan, bueno, eske jendeak ere, bazaten digu, batzuk ulertu dute, ez dakit, agian ez da ondo irakurri, edo ez da ondo esan, edo itxi egiten dugula, ez? Orduan, ni deia jasotzea, está abierto, irekita duzue. Bai, eta larun batean ere, hemen gaun egoz garratzalde betiko, lez? Eta eske, irakurri dut, entzun dut, digo, ez bazu, begira, norbait zerbait jakin nahi badu, deitzea dauka. Ja. Horti pasatzea. Eta itze egingo dugu, edo hemendi pasatu. Neketsua da ere, bakoitzari eta tal, da, bueno, eta konfiantza maila diferentia daude, eta da bestea, normala da, ez? Baina ez dugu izten. Itxiko dugu, seguruenez bai. Espero, ni jubilatea, bentsat, Eta gero, nola jarraituko duen, ilusioa, liburu dena bat izatea. Ontza izena mantentzen badute, estupendo. Bai, itzel, mundiala. Baina, bizitzera ez dakigun nola eman gau gaitxuen. Eta, bueno, etapa batzu daude, hemen hasi ginenean, zeharo galduta, eta mundu berri bat, eta tal, da horrein diogu, eta orain, beste bat, dator, niretzat, eta, bueno, beste bat ontzat ere agian, ez? Hori, jubilazioarena, edo retiruarena, edo, Eta horri ere, ez pentsa, bertigo de xentea, ez dakit, nik nola moldatzen garen, edo ona etorri gabe, nire oinak eta nire burua zuzenean kalera atera eta ona etorreko dira. Ulertzen? Bai. Karo, eta bitu beharko zaio ere, eta edo ikasi beharko dugu. Baina hori heldu arte, denda irekita egongo da. Eta hemen jarraituko dugu, orain gauzen guztio, bai Jon, bai Monika, bai Yolanda, bai Bera, bai Daiana, eta bai ni, lanian. Eta, zuekin. Nola lanean jarraituko duzuen, egiguzu azkenengo gomendio bat, ez dakit jendeak, adibidez zuen liburu dendan azkenengo liburu bat erosi beharko balu, zein gomendatuko zenuke? Hori oso zaila da. Ez, ni gomendatzen dizuzut nahi duzun laina, kamioika da bat, bale? Baina asuntua da, persona hori nor da, euskeraz nahi aldu, erderaz nahi aldu, zer nahi du. Novela bat izatea, ala ensaio bat. Ze gustatzen zaio, novela beltza, errez edo, irakurtzen diren, irakurri edo, horre ensaio bat, historia liburu bat, novela grafiko bat, edo komiki bat, hortu bat ipintea nahi du eta landara buruzko liburu bat, amona edo ama izatera doa, edo aita, edo ez dakizer. Eta, oso zabala da. Orduan, erantzun zuzena da, horti pasatzea, da zuekin hitz egitea, eta orduan ikusiko du, ze liburu erosi nahi duen. Hori da gutako daukau sekretotxoa. Karo, gure dana etorri. Bai, bueno. Eta importantea. Bai, baina, horrek lan asko eskatzen du atzetik ere, bai? Baina, da, hoxe etorri, galdetu, komentatzen dugu, itxaiten dugu, eta asmatuko dugu. Hori Ester, eskerrik asko, gogo eta hauek gurekin partekatzeagatik, eta, zuk eta ontzak Donostiako bizitza kulturalean egin duzuen ekarpenagatik. Hau ez dakit, kapitulu baten amaiera, izan arren, liburu dendaren ondareak bizire jarraituko duela, hori argi dago, eta gozatu dugunen oroimenean behintzat, bai. Beraz... Eta mila esker, zuei, denoi, bezero izan zera, denoi, langile zarete, langile, zangurado, tona etorri zarete, langilea bazarete, eta nire. Baina, bai, hemen di pasare gai bat jenderi, eta pasako zarete orainik, patxada zartu, eskarrik asko gurekin, bidea jorratzeagatik. Ze, ontza, taldea, aipatu dugu eta hori, baina jendearen erantzunik gabe, eta nontza izango. Orduan horregatik esan duen sale,
Vale. Eskerrik asko, Ester, eta horti pasako gara egunen baten kaso egitera. Hori, argi dago mezua. Oraindik ez dago itxita. Beraz, lasai eta jarraitu entzule, bijitan, Joan, Erosi hartu liburuak hitzegin bertakoekin, oraindik ez dago itxita, hori da mezu nagusia. Badakit, alarma piztu zaigula eta triste jarri garela, eta denak, baino, irikita dago. Bai. Bezer asko triste, eta zer egingo dugu. Jo, Jesus, asmatuko dugu zerbait, bai zue, bai guk, ez dakit, baina bai, neko danontzako da pixkat, salto bat, aldatzera doa zerbait, eta aldaketak askotan onerako izaten dira, eta beste batzutan, ez. Nik espero onerako izatea. Ziur baiet, eskerrik asko, Ester, besarka bat hemendik, zuri eta ontzako lantalde guztiari, guk aurrera jarraitu behar dugu hemen irratian urrengo gonbidatuekin, baina besarka destu bat bidaltzen dizugu. Mila esker, patxo bat anoirik. Eskerrik asko. Servilleta bat, lau korapillo. Servilleta bat, lau korapillo. Servilleta bat, lau korapillo. Ez berdin izkipririk itxatu triki gainean. Servilleta bat, lau korapillo. Servilleta bat, lau korapillo. Servilleta bat, lau korapillo. Ez berdin izkipririk itxatu triki gainean. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte, naiz irratian. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztienak animatzen diteu korrik egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Eta guk, ia goizeko 11ak gainean ditugu, beraz, gauza bat egingo dugu. Nik urrengo gonbidatua aurkeztu nahi nuen, baina pentsatu dut orain aurkeztu eta segituan bera hitz egiten hasi baino lehen azken orduko boletina sartu beharko dugu. Orduan, itxaron egingo dut. Hype egiten ari naiz, hau oso modan dago, hype egiten ari naiz, zut esan urrengo gonbidatua zein den, baino esan dezaket urrengo gonbidatua hemen dagoela, prest dagoela, bai, zegei esan dezakegu, artista dela, artista izan daiteke, izan daiteke margolari bat, aktore bat, dantzari bat, musikari bat, ez dut esango, artista, da. Azken aldian, arrakasta izan duela bere arteak, 24 ordu baino gehiago irauten dutela bere egunek, edo hori dirudiela behintzat, egiten diten eskuartean dituen proiektu guztiekin hori kontuan hartuta, beraz, mutia dela. Eta horrela, hype egingo de pixka bat, eta hor utziko dugu. Eta hor utziko dugu, esan bezala, goizeko 11ak gainean ditugu, eta azken ordua ezagutuko dugu laster. Momentuz, mendoa, pista bat.
Gaur urepe jarri dut berriro astrazarrean, itzali du sakano gauerdiko ekaitza, ta orain ez da maitia, euriaren hotxa 2009an, bezain gardena, bezain ederra. Gogoan gauta egun, zurekin lurrundu zaizkit kotxeko kristalak, zure marka bat agerida oraindik. Baina esan dugu hurrengo gonbidatu aurkeztu horretik azken ordua ezagutu beharko dugula eta goizeko 11ak direnez pasaman beharko diogu naiz irratiko estudio zentraletan dagoen Itxaso Leon lankideari orain 11ak puntu-puntuan dira eta egunon Itxaso. Bai, egunon, informazioaren berritze honetan aipatuko dugu Said izeneko 22 urteko gizon bat hil zela ostegun honetan Herrerako topoaren geltokian Donostian tren batek harrapatuta Euskal Tranbide sareak ohar batean jakinarazi duenez, eta atzo kontatu bagenuen ere gertatutakoa, orain berriki ezagutu dugu hildakoaren identitatea, hain zuzen ere 22 urteko gazte bat da eta gaztearen hurbilekoek eta lagunek haren omenezko ekitaldi bat deitu dute larun bat honetarako arratsaldeko 5etan Donostiako Blas de Otero plazan. Ez zaitugu ahaztuko mezua zuen kartel bat zabaldu da sareetan eta jakinarazi dute batzuetan kaleko afari solidarioak ekimenaren baliabideetara joaten zela hildakoa. Aipatuko dugu ere goiz beltza izan dela ostiral honetakoa Nafarroako errepidetan 3 pertsona hil dira, batetik bi ibilgailuren gidariak hil dira Ainezkarren kamioi batekin aurrez aurre talka egin eta gero eta 3. pertsona bat ere hilda hitzan bidetik aterata. Bestalde SOS Nafarroak bere sare sozialetan adierazi duenez, 7 laurden gutxi gora bera Nazional 240 errepidea itxi dute 2 noranzkoetan bideko istripu horrengatik eta 3. pertsona bat hilda esan dugunez Hitza udalerrian ere gidatzen ari zen ibilgailua bidetik atera eta su hartuta, kasu honetan Nafarroa 7010 errepideko 15. kilometroan. Gertakaria 7:24 izan da, Guardia Zibilak eferi jakinarazi dionez eta zehaztu duenez hildako pertsona ibilgailuan zihoan bidaiari bakarra zen kasu honetan. Hauek orain arte aktualitatean kontuan hartzekoak, ordubete barru gehiago. Eskerrik asko Itxaso, esan bezala ordubete barru informazio gehiago guk aurrera egingo dugu, orain bai esan bezala gure hurrengo gonbidatuarekin. Gorroto zenituen hileta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala herriaren erdian. Aipatu dugu gaur urtarriak 10 jende berexiaren eguna dela, baina zer da berexi izatea? Euskaltzaindiaren arabera bere motakoen artean besteak ez bezalakoa, bere aldiko tasunak dituena. Eta guk erabaki dugu, urtarriaren 10 jende berexiaren eguna balin bada, jende berexia gonbidatzea eta ze tasun ditu gure hurrengo gonbidatuak. Nekaezintasuna, prestutasuna, gaurkotasuna, aniztasuna, antolakuntzarako gaitasuna eta tasun askoz gehiago. Asko nuen esateko. Onbuaren itzala pelikulan, Aro berria anekumen pelikulan, Enkantea misteriozko podcastean, Mito Aroa emanaldiaren showcaller gisa, 1000 kontu eta proiektutan dabil Odei Arrastoa, eta beraz,
horietaz hitz egiteko gurera gonbidatu dugu. Egunon, odei? Egunon. Zer modu zaude? Ondo, pentsatu dut zetake musika jarreta igual jendea pentsatu guzula pello, gonbidatu zenutela eta jendea bajoiakin emoala baino. Ez, nola bajoiakin. Hemen gainera mitoaroaren gauzarik interesgarriena da atzeko kontuak ezagutzea eta hori zuk kontatzeko aukera. Bueno, gaitasuna bai, ez dakit kontatuko izkiguzun, baina gaitasuna edukiko duzu, beraz, hori da, ez da inor triste jarriko ez zarelako peio. Odei arrastoatzea eta guk odei arrastoa gonbidatu nahi izan dugu gauza, esango dizut, peiori, ez diogu ez da luzatu gonbidapena, Ez. Osea, así que guretzat garrantzitsua gazu peio baino. Ikustet. Zuzaiot bersotan, gure derra bera bezala. 2025 honetan, bigarren kafe irratsaioan hasi gara gonbidatuei bi galdera eskaintzen, ez dutenak zerikusirik, berez, zuek egiten duzuen lanarekin. Hau da pixka bat, bronkanok dirua eta sexuarekin egiten duena bezala, baina pixka bat agian sakonagoak dira gure galderak, eta orduan nik biak egingo dizkizut, eta zuk bat aukeratuko duzu, eta hori erantzungo duzu. Ze galderetako bat agian, pixka bat ilunagoa edo tabuagoa da. Eta galdera hori da, nola gustatuko litzaizuken, izatea zure hileta, zure funerala. Ze batzuk esan digute, Maider Alostizak esan zigun ondartzan, abesbatza batekin. Beste norbaitek esan zigun gure zirkoa alokatu nahi duela, eta gure zirkoan festa bate egin. Beste batek mariatxiak nahi zituela. Orduan, hori da galdera bat. Eta beste galdera da, zuek aukeratu gero zein nahi duzun, zure bizitzari buruzko dokumental bat egingo balute, pelikula bat, ezin da izan pelikula jaiotzatik eriotzer arte. Izan behar da pelikula, zure bizitzako tarte bat. Zein tarte aukeratuko zenuken, ez dakit, 18 urterekin Bartzelonara joan nintzenekoa, 22rekin ez dakit zer pelikulatan parte hartu nuenekoa, izan behar du, hori, zure bizitzako tarte bat, eta pelikula oinarrituko da tarte horretan. Bigadera gustatu zaizkit. Pentsatzen, ez dakit zein aukeratu, Biak erantzun ditzakezu, nahi balin badezu. Etorri zait, pelikulan parte hori etorri zait igual, nera bezarua, justu igual epoka okerrena pasatu nuna, eta iruditzen zait igual dramatikoki interesgarren izan daitekena. Eta hiletana esango nuke, nahiko nuke la jendeak neharraitia. Osa, esan serio, ez da oikoa, Hau da, erantzun, zintzoena. Noski da, iruditzen zait, nik ez dut jainkoan sinisten, orduan ez dut eriotza zoze politia bauka edo bukaera izateke edo zentzua ulertzeiot logikoki ez, baina mina hondiko momentu bat iruditzen zait, eta horri gainetikan tapatu nahi guzti horiek eta asko bereziki molestatzea jate. Orduan nahiko nuke, benetan jendea tanatorioa jutea, ni agurtu nahi nauna, eta ez herrikok ze esango guen pentsatuz eta aber nahi deten ez, bakoitza pentsatzeko nahi duna etorri, etortzeko nahi agurre esatea, eta ez hor hitzeiten otea eta orkestea elkarri, hau da besten semia, eta egoeroitan oso gaizki pasatzen. Nola nahi desira oso ite zaiten, aukera baldin badezaket nire hiletan nola izango litzake, bakoitzak behantzako hartzen momentu bat izatea, eta neharreteko askatasuna edukitzea behintzat. Eta, igual, bromatxo bat, eski ikusita daukat bideon bat edo beste hildakoa grabatu eta uste dutela lehenagotikan, kaja barrutikan ate jokango balia bezala, o garrasika, oso zer hola iritzen zait, ona litzakela. Hoi ego sonak dira, min horrekin humore pixkatu iritzen zaite, humore azido ikustatzen zaitela bizitzan, azkeneko toke izango litzakela, ez dakit. Niri horiek bideoiek asko gustatzen zaizkit, baina beti pentsatzen dut familiako kide helduenak agian, ez dakit, nik nire amonak hiltziren, baina bizirik egon balin nire amonak sufritu egingo lukete momentu horrekin, baina osonak dira eta gustatzen zait. Luke ondo hartuko. Batzuk ez, baina bueno. Eta imagina zure egiten dizutela, ez dakit, zure maite duzun lagun bati zeo zer gertatzen zaio, eta hile egiten da, eta hori egiten dizuta, esate duzuk, oi, kabroia. Baina kabroia maitasunakin. Claro, hildarea. Hildare jarraitzen du. Bai. Konbentzituta. Zalgara, xorieri, mintzodiren. Bueno, ari gara zetak entzuten eta ikusi dugu zure sareetan argazki batzuk elkarbanatu dituzula mitoaroa emanaldiaren showcaller gisa aritu zarelako. Orduan, lehenengo gauza da entzuleari argitzea zer den showcaller bat.
Eski, galdera oso nahi iruditzen zait, eta erantzuteko nik marroi handi iruditzen zate bai, bueno, nik zetaken mitoaroan ontan deskubrituet, edo ni esker deskubrituet zer dan, orduan etzako ere bai badala berria, orduan definizio bena emate ez baet ere, internet hor dago taletu zazu iruditzen zaizuena, ez? Nik showcallerren figura ulertutena edo nire beharra edo... Bai, zure lana zein izan esan dezakezu, eta beste, bai? Esan nahi dena nola justu ibiligan, demorez oso justu eta gainkarga handiakin daola, eta indet bai beste batzun lana, eskua bote barzalako, eta beste atzuke baina gauza batzuk hartu dituela. Horratik pixkat, bai difuminatu dala, baina oinarri bezala esango nuke, dala emanaldia ondo aurreak adi joana aseguratzen pertsona hoi. Baita, gero ere bai, urrengo guneko plangintza itea, edo jendea zortan konbokatu. Nik esango nuke, ulertuten bezala behintza dela, jende guztiak initzein, teknikaren buruakin, produzio buruakin itzein, jakin zein den koreografoan beharrak, ikusi herri bakoitzatako parte hartzaileak ze behar dituzten, horren jakin jende horren beharrak zein dian, hoi itzuli denbora aldetikan ze suposatzen, ez? Eta eszenatokia behar da, noez, ozen bat, ze suposatzen duen behar horrek, praktikoki, materialki nolabait izan da, eta horri espazioa matea. Orduan, emanaldin zehar nik iten una zen, abitsuak pasa, esaten duna, prebenidoak eta top hoiek, orduan, hemendikan 3 abestitara, sartu dar balen maute, mamuxarroek, momotxorroek eta lantzeko inauteriek, esatezu, ostras, gehiago, dia ia 60 pertsona. 60 pertsona muitzeko, daudela, de lo lailo, behen kamerinotan lasai, aiatzen dan arte behien txanda, de lo lailo, atento edo orduri, baina ulertzen ez daudela ez. Orduan, ze margen, ze denbora behar da. 2 minututan ez ditzu ekartzen 60 pertsona, noski. Txapela aztu zait, bat bueltatu itea o lokesea, ez zer pasa diteke. Orduan, beti margen horrekin ibili, eta esan, ostras, abisua, momentu honetan pasatu behar dut, jende hau, 5 minutu lehenago presteoteko. Ze 5 minutu lehenago prestez baldin badaude adibidez, arriskua dago, emanaldian tokatzen daren atatzea, ez diala atako edo ez dela ondo atako, horren nola baiten naiz, esaten da aitatxo bat jendean atzetik edo ibili beharko lukena edo ibili dana edo, dena ondo atera dadin. Pegileko ona gure naiz irratiko lankideak esan digu mesedez galdetzeko, estresaren kudeaketa nola daramazun? Presiopen oso ondo lan aitet, eta iritzet ondo sostengatzetela, gaitasun ondiokatela denbora dilatatu baten, ondo emateko, antxedeak atea jo aurretikan, baina beti konstiente gaur hau, guraso asko izan dietoia adibidez, bihar zebazkeldu goten ez galdetu. Nik da, bihar netzako da, hemendikan hilabete batea. Orduan denboran percepzioa asko aldatzen da. Orduan nina guain guakin, gaurkoakin da, atxalen zien goten guain ez dakit, ez? Orduan poliki, hoi bai estresan alde hortatik amain notatutela. Eta bereziki proiektu honetan izan da pixkat potentea ze margen gutxikin edo ibili naiz, nire kasune lanakiko edo ensaio aldetikan da, ensaio batzuk aurretikan erorin dia, 1000 gauzangatikan, orduan bai, ner batzu bote jutela. Eta estresaren kontura, azkenengo mitoaroa honetan ikusigu nola, normalen ez da ikusten bideoak, ez dakit, bakarrik ez den atokitik kanpora ikusten dira bideoak o irudiak eta, baina horten ikusigu azken Twitterren, azken aste hauetan, nola, ez dakit, nola barruan jendea abesten edo preparatzen edo adibidez Ramunekin abesten Salvadorren eriotzean, ez dakit, hoi dana barrutik, ostras, zenbateko jendea zegoen hor, eta estres hori kudeatzea, ez bakarrik estresa pare bat pertsonarekin, zenbat, eundaka pertsonakin hor barruan eta ikusi dugunarekin, hoi dana, zure esku zegoela ikusita, ostras. Nik esan behar dut, nik uste ez dakit denea ez dute ginen, ez dakit, zenbakia, baina sago nuke onda 50 berreun bat. Guri hori da, iritsi zaigun zenbakia, onda 50. Nik percepzio hori daukat. Nien naiz jende guzti horren responsable. Zanet, ekoizleak dia pandakoak, eta horren behek da, kotarra guztia muitzegoena, behek egintzen dutenak, edo nola behar esateko, ez? Nire kontua izan da, ziurtatzea emanaldia ondo ateatzea, nola behar esateko.
errex esan da, eskatuela, baina orduan, nire regidoren taldeneo 7 pertsona ginen azkenian, eta 7 pertsonaien artean, bakoitzak bere rolak oso banatuta geneuzkan, jakiteko bakoitzak zeitezun eman aldin zehar. Orduan nik iten una zan azken zan, agindu, eszenatokin onduan egon mai baten eserita, eta ikusi zeizan pasatzen, altzamezela, ze bazarro batetik bai pantalla batzuk abertze grabatzen zuten, eszenatoki publikoa, tal, pixkat alnun bezala ikusi, eta gidoia eskaleta jarraituz, nik indakoa eta beste batzuk informazioak da eskaleta hori jarraituz, nola baita aurra jarraitzea. Orduan, nik agindu pasatzen izkien, bai, makinistei, 3 makinista zaudela, teloia gora, ez dakiz zer, hau ireki, kaja omuitu, olako gauzakiteko atzeko lan horiek, hoie aginduak pasa, eta baita ere, regidore taldeai, informazio pasako zen, mutil bati pasatzen, urkiri pasatzen informazio, eta gero urkik regidore taldeak otarra pasatzen. Probatu genuen denokin informatzea, eta azken orduko erabakia izan zen delegatu barzala pertsona batengan nik eta pertsona horrek beste gauza guzik, eta asko eskertu den erabakia izan zen. Aipatzen ari zara pertsonak eta han izan ginenok, Nafarroaren han izan ginenok, ni larun batean joan nintzen. Bai, izugarri izan zen. Atzo gure kidea den eta kolaboratzailea den Iruña Astiz Arkakusok berak esaten zuen zetajea daukala. Bai, berak esaten zuen zetajea. Hau da, resaka emozionalari ez diola vuelta ematen berare larun batean joan zelako. Eta aipatzen ari ginen, bida, Oiana hemen dugu baita ordenagailuaren bestaldean, eta Oianak ere, uste dut, horixe sentitzen duela. Oiana, zuk ere resaka daukazu? Horregatik ez zarretu gorri irratira? Ez, esan du, Arkakuxo ezautzen dula, eta nik ere odei ezautzen detela, eta agurtu nahi nun. Zebeak ni ez hau ikusten. Oiana Maritorena naiz. Ez duz ikusten, Oiana Maritorena. Eta pentsatu ez zentena enaola hor. Eta hori esan nahi nio, eta aparte zetak ikusten egon nintzela Goiurirekin, eta izan zala pasada bat. Eta jazta, jarraitu interesgarria. Esan nahi nuena da, han egon ginenok, ustez, badaukagula sentsazioa eta azkeneko egunetan bueltak ematen, aritu garela esaten, eta hemen errepikatu dugu, horrako montajea gutxitan ikusi dugula. Horrelako sekulako montajea izan da uretan hasi, gero pantaiak, batean abesti bat gertatzen da eszenatokiaren albo batean, baina guk pantaian dena ikusten dugu, 150 pertsona hueltaka, sekulako montaia, hau da, nazioarteko artista baten showaren mailakoa, eta baita aipatu dugu, Nafarroarenan salneurria, tiketorien salneurria ordaindu genuena Nafarroarena joateko, batzuen artean komentatu dugu gutxi ordaindu genuela, iruditu zaigula, hortzegoen montajearentzako. Hau da, zen merke atera zaigun kontzerturtarako sarrera, ikusita, ze ikuskizun zegoen, eta ikusita, holtza gainean zegoena, baina oso interesgarri iruditzen zaitu, baina aipatzen ari zinena, 7 regidore, 3 makinista, pertsona horiek guk ikusleak ez ditu ikusten, guk ikusten dugu Peio, ikusten dugu Leire, ikusten ditugu Bendetakoak, baina ez dugu ikusten zenbat jende dagoen atzean, eta pertsona guzti horiek ere, soldata ordaindu pentsatzen dut, soldata bat, edo gero edo hotelak, edo janaria, edo hori dena ordaindu egin behar da, eta hor, sekulako gastoa dagoela. Ez dakit odei, zuri ere iruditzen zaintzun, jendea ez dela konstiente, zenbat kostatzen den horrelako emanaldi bat egitea. Bai, beti, ez anbito honengatik bakarrikan, beti esan izan dut, azkenean, iruditzen zaigu antzerki bat itea dela, ordu terdi eta eszenatoki gainen, eta jendeak ez du ikusten antzerki bat ondoteko behar dela hilabete terdi. Orduan betikoa ez, nola, gau baten aktuatu eta irabaztezue, ez dakit, 200 euro, 300 euro emanaldi baten gatikan, eskerrak. Janin barret, ez? Segun noiz, ensaio kobratu gure egitez paldi madia, ze jamarreten, gero antzerki hon bat nahi zuzuke bai, ez? Bai, beti pasatzen da, atzeko horiek, baina ez da nik uste intentzio txarrakin indakoa, baizik eta ez da nez ezagutzen, ez da nez ikusten, balore horrei ematea, zaila da, nik ez dakit kasa ez izan nola ditutuen bizkotxoak ere, horren igual de repente jartza aleman ez horri ikusten, esatzen dira, Jesus Maria, hainbeste prozesu eta elikagai hau egin da. Nik ez dut baloratzen hoi, baina ez etelako fede txarrakin edo indako zuzer, bezik eta ez detelako ikusi eta ignorantia naizelako zentzu hortan, ez? Horren, bai, esango dizuke, bai ez, eta olako gauza handi baten atzean, montajia edo, baina ez dezu traduzitzen pertsona kantiadetan edo,
ez? Hasieran beste, ez geronen beste 7 pertsonak edo izan behar, eta poliki ensaioan arabera, eta juginen ikusten, eskuk behar diteu, eski ez gehi iristen, 3 pertsonakin igual ez gehi iristen, edo hainbeste jende muitzeko, jende esku gehi behar diteu, gu geure bai, esan dugu, norbait libre dago hemen, edo beste ontan, edo bai, datora hoitea, baina gero librengoa lagunduko dugu, konfiantzazkoa ez dakiz zer, hoi denak, esku guztik eskertu iteola, gutzako ere bai izan dela pixka sorpresa bat, zenbat jende behar zan. Hemen Julen gure lankideak idatzi dugu, nik denboa gehiago pasanun azpin eta atzen ze izan pasatzen pentsatzen, showa ikusten baino. Eta uste dut, jende asko izango dela, txatean ere idatzi digute, egia da, atzeko lana erakutsi egin beharko litzake. Paten, peio piztinan, bai, prozesu horretan gertatu zaizun uneren batean, ezakit nolako izan den, orduan ezakit zein unetan jakintzen duten, nolako izango zen kontzertuaren eskaleta, baino pentsatu duzu momenturen batean, hau gehiagizkoa da, edo hemen pasa eginda, hau ezin dugu egin, erotu eginda, peio, edo lantaldea, edo hau mesedez ez egin hau, ideia hau ez dati aurrera atera segulako lana delako, edo gitu duzu momentu horiek. Hoi seguru ekoizlek pentsatu dutela, ez, hoi pentsatu eta baita ez ezkoak esan ere, ez, hau ezin dain, ez dakau dirua, edo ez dago denbora, edo que sea. Nire kasun, hau ezin dain, baino, eske, ez da egitan inkonstientea izatetik, baino ez, gehiago zan, eske ez dut ikusten nola hain, ez dakit nola hain, baino ezin da hain, ez dakit, hola, sinistu, edo, bado zozer horrezatetela aurrea eta behar dala, edo kaskagortasun hortan edo zoze baukan nik ere, bueno, aurrea jonda, ez dakit, idipro baten hiltzean, idei bezala aurrea segita, benga eta pasa eta ez dakit zer, baino, pixkaz horrekin identifiko eta senditzen izela, orduan ez dut pentsatu negatiboki hola, guain, bai nire lanaekiko, esan, ez dakit nola aurrera atera hau, edo, bai, gabonetan, adibidez, gabonetan, nahi nun la kuadriagin poteoin, edo ez dakit zer, edo, uste ez dakit no izan, oita lauko oso zorrela izango zan, desaterula. Ez dut argila ikusten guain dikan. Baina ez, emanaldiak zalantzan jarriz, bezik eta nik nola sostengatu, ez, egoera hoi. Eta gero poliki, ensaioekin da, eta ikusten dut, esan, bale, hemendik handi joa edo. Ero gauzak ateatzen dira, ez da. Bai, eska gaina atea behar dute. Ez da gaukerarik. Oida, eske ez da gaukerarik, eta atea behar dute, eta beti ateatzea. Baina, bueno, momentuko aurreko ez jakintasun hoi, ikuste zuenen, falta dala aste bete, eta hoendik ezakizula, ez da erresa ematen. Ikusi dugu, horrela, sekretu modura edo, antolakuntzarako paretean papera jarri eta paper folio pila batekin moldatu zarela. Hori da sekretua, dena idatzi edukitza ikusteko, visualizatzeko. Ni oso pertsona visuala naiz, zentzu hortan, bai behar detela espazio zabal bat eola, eta papertxoin asuntoi lagun batek, nire laguniko benakin bizin izanen Bartzelonan, erakutsi zian, berziklatu ite zituen paperak, ez, paper osoak euki ordez, moztu ite zituen laurdenetan, edo, eta ohitura hartu genuen, etxen elkarri nota guzteko oso zerra erosi barra lima zan, edola, hoik erabiltzeko, ez, postit berrik erabili barren, berziklatzen ze horrekin. Eta oitu initzen, horiek eukitzen, eta orduan da nire lan sisteman oinarritako bat, orduan horrekin esan, bale. Zozer ikusin baret, emanaldia oso luzea ikusten nun, 2 ordu eta piko kontemplauta zauden, 2 ordu eta 7 edo 2 ordu eta laurden izango zala pentsatzen nun. Orduan esaten nun, bale, ikusteko ere, hasieran ze pasatzean zedan evoluzioa eta hori dena, ni pentsatuz, enezela emanaldian prestakuntza hasieratik egon, ni mitoaroan estrenioa baino, hilabete lehenago sartu naiz proiektuan. Orduan, esaten nun, bale, lehenengo inbarret, ikasi. Ikasi, zer da emanaldian, ikzetak entzuten dut, taldea, gustatzen zaitelako, baino, bestik guztik enituen ezagutzen, edo entzuten, edo trukok, edo ezakit, orduan, lehenengo zein zen Spotifyko playlist batin, mitoaroan ordenen bazea bestitze den dola, ja asoziatzen juteko, abesti hau, eta izen burua. Nola baite ja, sensazioen bateko kontrolana, nik bai segurtasuna eman behar nolako emanaldin zehar, orduan segurtasuna neonek lehenengo hartzeko, ez? Eta gero hor postiten asuntokin, ze transizioa zauden, ze emanaldi bako izen ze pasatzezan, peilok ze ibilbide itezun ere bai, orduan jakin, non, zein izango liaken momentu kaotikuak adibidez, edo zein izango momentu bat, nahi suposatuko egiten egual, oso adiotea, gero poliki joan zen ikusten bai, momentun
ze marka behar nitu nik aginduk emateko ez, marka batzu zeuden nahi ez musikalak. Abesti honen lehenengo estrofan, esan bazu, Malala sartzeko, ez Malala sartzezan behien estrofan, etzan abesti nazieretik. Sarrera hori nik ematen nien. Nik ez behiten baten, sartuko, bestea, baino ez, sarrera horiek edo, eta esateet, kero, nik abestia jakin bardet, eta nik seguro bardet, orduan, abestia, azten da momentuan, nire bai abesten nabil, eta tokatzeanen, abisu eman, sartu dia, venga, hurrengoa, ez? Pixkat, holako gauzekin, oida, paper horiek lagundu zeten, emanaldia ikasten, gidoiakin batea, eta ni seguru sentitzen. Jakiteko, nun da hon, bai praktikotasunagatikan, begibeltzen momentua, begibeltz, bakidala, laugarren atalan hasiera, zekizze, edo tal, edo, eta nun pasatzen da, plato, osea, hoi dena ikasteko, jakiteko zertaz aigan, zein den hizkuntza internua. Ez un momentu bat zuri bereziki gustatzen zaizuna mitoara emanalditik? Bai. Hileta kantu nafarra, pasada, netzako. Eta ideia asko gustatzen zitzaiten trukua, ez nolabete ezkututa daude, eta argitzezan momentuak. Idoien irakurri nuen, gustatu zitzaiten idea bezala. Eta gaina, tokatu zait, ni izatea, teloiak entzeko abisua pasatzezuna. Orduan, derrepente bazen, hau txak ondintzazu, eta ez, gero Maralan jaleo momentuare bai asko emozionatzen zian, baina beti emozionatzen ziana, zakizatikan hitzemanen hasiera. Lantzeko inoten sartzen zianen, zakizatikan, dakan momentu horrek, igual, okerrezpanao, erramunen ondorengo momentua da, orduan igual uste lasaitasun batetik angento zela, nazte alde manaz ja bastante inon, uste ondo uste erramunen ondoren zala, eta erramunen dilatatzezun bizkaren moral lasaitzezula, eta hitzeman edakar energia eta positibidade hori, gaina, katalanez ebai erdia bestian, ere handakaten lagun bat gogorazten hitzemanek ebai hango bat, eta lantzeko sarrera hori, hain energetiko eta hain kaotikoa, ez dakizatikan, eski emozionatu iten izan, beti neharrez bukatzen nun, lanian, ez dakizatikan, baina lantzeko ekin akatiten izan, ze polita lantaldean egotea, presioa sentitzea, lana izatea eta hala ere unkitzeko aukera ere topatzea hori ederra da. Baina, eske bi emanalditan, baina nik uste presioekin bai, derrepente ikustezula pasatzen nahi dela, eta jenden reakzioa, bigarren egunen adibidez, berezikire bai, zeinen ederra izango den abestiakin, ez dala justu igual nire abesti favorito honetako bat, edo ez, gustate zait, baina, ikusten duna jenden reakzioa, eta argikin eske ez dakizula ikuste zan, pasada bazan, orduan horre bai, emozionatu nintzen, ezakit, bai. Iun ben ikusiko zaitugu? Galdera ona. Zakit, izen barra okat, ezkontza badakate guen hortan. Ara? Bai. Kasualitatea. Ezkontza Katalunian orduan Ui, ama. Ikusi bako nuke, ez dut ustean eoteko aukerokiko teninkan, baina neko nuke, bai, nolabait parte hartu izan da, ate bat irikitzea politia, gaina guztu hona izena, eta aipatu beharra okat, baina aipatu, ez dakit oso arraro da nola esatea, baina positiboki harrituit, barne antolakuntza hortan nik bizituetena izatea hain kaos guztin barron, hain atsegina. Atsegina, ze hainbeste jende izan da, hainbesteko presioakin, neurak daude borbor eta ez dut ikusi itzitxusik, ez da garrasirik edo lako ezerreon, eta da zerbait nik uste kriston pila baloratzeko. Bai, barnetik, ze, hainbeste jende hartzen da, bagoitza bere txeko izan da, auskalo, eta baita ere bai, publikon, ere bai iritzetela, publikon tarten bai, erantzun berdina ondala, ez? Ez dala egon malroioikan, ez dala problema ikan edo sensazio horrek eman dit, jaso dut etorrian jendean gandikan, eta esate, 15.000 pertsona elkartu, eta ez egotea liskarrik, eta egotea, ez, nola baite, alde, proposamenan alde, horren alde, oso gauza positiboat, igual normala behar lukena, baina, baloratzeten gauza bada. Asko baloratzetena. Gero parranda egin zenuen? Jo, tio, kiston tristena horrekin. Ui! Ze, Irun estrenatu genuen gaixotu nintzen, noski, bombo guztiakin presio horrekin daula, eta horren laueko emanaldian nola baita aguantatu nuen, erdi gaixo edola, botan honen gaurren lau eguneko emanaldia, gero juerga jun bai, baina
lauetako zen, ja bukatu genuen, eski jazin nuen beste munduko gehi zerrin, da entatu nintzen atzo, jendeak jorrega gehi entzula, eta ni babada jola gatu nahi zeki esan. Baina eski sukarrakin, neon, egonez bostegun gaixo ondoren, sukarrakin, Ai, oma. Bai. Tanta baten musua zure lepoa laztantzen Udal gauden arren Luego música de la plaza tocan óleo de mujer Como volver a nacer Azkenean bularra guzkitan Y de verdad La vida es de verdad Baina azken hilabeteetan aritu zara, beste proiektu batzuekin ere, eta nik galdetu nahi nizun Onboaren itzala pelikularen inguruan, Pedro Mari Otañoren bizitzan oinarritutako pelikula horri buruz, hortxe aritu zara, orain hainbat herritan ikusteko aukera izango du, ea gurean ere laizzer ikusteko aukera dugun, zer moduzko esperientzia izan da hori? Nik kariño handia diot, nik uste, niz izurkildarra naiz, Pedro Mari Otaño eskolan ikasi dut, eta orduan aspalditikan, bizi guztien jakin dut, behi buruz. Horrez gain gainea, nera eta oso zalia da herriko kontuna, eta kultura elkarte baten dago, eta bere momentun, nire horasoka aska horreztuta gero, Argentina juteko aukera sortatu zen, edo esan zuten Argentina juteko, eta tartean Euskal Etxeak bisitatzea, eta orduan, bai ezagutu nula Otañon, Argentinan, Buenos Airesen zeon Euskal Etxe bateko bere dokumentuk, lo que sea, edo etxean eukitut nik dokumentu originala Pedro Mari Otañonak, baina hau denen aurretikan, eta gainea nire 14. abizena hemen friki sartzen ez, baina Otaño da. Nik Otaño nire atzeak ajunda familikoa da. Orduan, badago gauza asko elkartzen diana, eta pelikulan parte hartze hori da nolabaite esaten erderaz ez, lagindak del pastel edo. Eta esperientzia oso positiboa izan da, azkenen grabaketa nahi tokatu zaititea euskeraz, baina Argentinan. Orduan bi aste honitzen Argentina grabaketa itea, eta taldelan politia ezagutu nun, guztan esperientziakin, izan da, hangon dela demozin parrak ematezian, da esaten honeski, hau ez teus sekula aztuko. Eta oso ondo Sarako Zarrekin adibidez bai juntzalarea grabatzea, Josebo Sabiagan noski, protagonista Otaño, eta gero Patxi Bizkertekin, bere semea bainat ere kontaktu handia inun Argentina ere, azken lagun batzuekin ditut eta pelikula grabatu, orduan ez da lan makala. Nik ikusteko gogoa daukat, horixe, hemen guk Tolosatik egiten dugu irratsaioa Euskal Herri guztirako, baina Tolosatik egiten dugu, beraz, eskualdeko pertsona garrantzitsu baten bizitza, eskualdeko aktoreekin, gogotsunago ikusteko, eta gogotsunago ikusteko baita barrian grabatu dezuen Aro Berria pelikula. Bai. Hori entzun dugunaren arabera, sekta bati buruzkoa da? Komunitate bate buruzkoa. Vale. Ez dakit sekta hitza erabiltzen duten, autodefinitzen duten hola edo ez. Bai, komunidad, esango nuke, termino bezala, hitzoa erabiltzen dela. Bai, hor, esan hor jende mordua ginen, komunidade, horren parte islatzen, ez? Bakit, pelikulak behintzat, ondo ulertuta aldin maukat, bi bloke bestela dauzka, ez? Bat, kombatiboa, fisikoa ez, manifestazio atletikan edo jundaitekena, eta bestea lasaiagoa lehen itxuraz behintzat, komunidadeko bizitza hortan da nik parte hartu, komunidadeko ez da gizema ginen, 50 pertsona edo, eta dena maila berian, ariketak iten, bizitza errealen oinarritutako ariketa batzuk, proposamen batzuk itezian, da zuzendarian Irati Gorostien proposamena zan, guk benetan bizitzea ariketa horiek, hau da, garai baten ariketa horiek ite zituzten bestela proposatzen jendeai, eta pasa toki horietatik, gutzako zean terapia sesioak bezala, pasa hortika, baina, karo, ez dakizu zealdan pasa, ez dakizu benetan sartuko zaizun zerbait zuri, ez dira personaje bezala, baizik eta zu pertsona bezala, horren zehaz, ostras, hemen entrega pertsonal haundia dago, gero ere bai, biluztasunan aldetikan bai, zaintza handia egon da, intimidadeko pertsona bat gu zaintzen, da limite asko jartzen daola, orduan, beharrezkoa zana, eta horrek lagundu digu, behintzat. Baina bai,
Tifosta ondia zeon horre bai, Hoi dena horrela ateatzen, bai. Aipatu ditut nik 2 proiektuak, baina hemen nola bigarren kafean oso podcast zaleak garen, eta guk ere badaukagun gure misteriozko podcast propioa Labanka da. Baina oso fuerte izan da, etzitan nahi nintzen hemen Imanolekin, justu deskubritu nunik Labanka da, guk estrenatuta. Osa, baina ez berria ortengo entzun detela, bai. Baizik eta duela 2022 nintzen Hori da, lehenengo denborale 2022 nintzen. Gu hasi ginenen, bueno, esplikatzen, Garazi Urkolakin batean daun proiektu bat da, Tabakalerakin da, eta ETB-ekin, aurkezuten proposamen bat, edo deialdi bat, zala audiogile berriak, hori da. Eta lehenengo urte zanitezana aurkeztu genuen gure burua, proiektu batekin, 3 proiektu aukeratu zituzten, garapena emateko, eta aukeratu zuten beste proiektu bat lehenengo bezala, Xabi Paiana, eta alare gurea nahiko gustatu, eta esan zuten bazuena ere, egingo deu, Enkantea izena du. Eta misterio podcasta da, rollo Agatha Christie edo, klitxe bezala esatarre, baina azkar ulertzeko nunetan di joan. Eta hasi ginen behiratzen, bazoi misterio podcastak, edo misteriozko zer zen euskera zein da, ez gero aurkitu Labanka dana. Eta gero behin lana egin da, eta grabatuta, eta eskestakit, oso dur, estrenatuta lehenengo atala edo ez, edo estrenatzea redola geundela, zano baino, berriatea, igual oian Amaritoren angatikan, igual ikusi genulako, aparte hartze zula hor, bigarreneako, eta ez dakit, zoze bazan hor, esan nola, baina hemen ez oze bago, eta ikusi genuen 2 gauza diferente, oso diferente, planteamendu diferente, baina. Desberdina dira, baina hemen, misteriozko podcastaren loraldi batean gaude. Euskaraz, misterioa podcast formatuan, aizugu bosten gara, gehiago daudelako, guri asko gustatzen zaizkigulako. Guk Labankadaz hitz egin dugu irratsaioan hemen luzet zabal, baina hitz egin Enkanteaz. Zeri buruzkoa da. Enkantea da... Zein da misterioa lapurta bat? Bai, Enkantea da, 1920an kokatze deon histori bat, ez? Galarreta Anderea alargun gehatu da duela urte bete, jauregi baten bizi da, eta bere senarra zana, zan bitxigile oso ospetsu bat, mundialki oso ona zana, eta esango nuke mundu oso ona. Eta urte bete pasa dala, nola baite erabakitzen du, bere senarra zanen azkeneko bitxi bat, salgai jarri ordez, sikiera enkante txiki bat itea, bere inguruko lagun, ezagun, familikon bat, edo hien artean, eta asteburu pasa bat itea gonbidatu, elkarrekin nola baite dolua pasatzeko, eta itzaki horrekin, enkantea, ospatzea. Orduan behin gonbidatu guztik etortzen diala jauregira, lapurreta bat egoten da, eta tartian daun 8 ikertzaileak, deskubritu beharko ze pasadan. 6 atal aterata daude, falta zaizkigu pare bat ateratzeko, 8 ataldia, eta ojo. EITB podcasten, badakit behan dugu beste plataforman baten egongo dala, baina guain dikan ez dago, Spotifyen ere entzun gai dago, orduan bagoitzea erraxo nahi jazaiona edo. Hortxe proposamena gure entzulentzat. Odei, denbora aurrera da eta agur esan behar dizugu. Esan nahi gauza bat pare, podcast hitzera biltze honen asko jende pentsatzen du dala mikrofono pare batekin hitz egiteko, eta ez hau dala pelikula bat bezala, baina irudi gabe. Hori da. Dala radionovela edo radiolagozto zer esatena bezala, ze batzuk nastiten dute. Hori da. Fikziozko podcasta dala. Hori da. Guztiz ados esan duzuna egin, eta ñabardura garrantzitsua da, beraz. Eskerrik asko gurera etortzagatik, gurekin ostiraleko tarte hau elkarbanatzagatik, eta, jarraituko dugu harremanetan, kuiskuisatuko dugu zure Instagrama hurrengo proiektuak ezagutzeko, eta hartuko dugu beste kafe bat aurrerago. Eda. Eskerrik asko. Zuei. Eskerrik asko. Kontu bat, eta fereka kankartean. Zarratu begiak gogorrago sentitzeko dena. Denboraren kezka, txabolontan ez da, hilbetean fedekidea. Ardoa gainezka, paganoen gesta, askapena.
argitzaren begiaren. Deskontrola Bakalura Baskatasuna Bakaukanionete berezekiba. Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, ba prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaldeko 6etan. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz Irratira. Beste behin josi dira kaleak argiz, baina dena dago ilun. Hemen berriz adorea falta zaigu, edo agian soberan dugu. Eta gu, bakoaz, hurrengo gonbidatuarekin. Ez daukat argi norden esaidazu, nizu haiek edo akaso gu. Nagore Tamayo Goñi. Tolosa, dantzari eta koreografoa. Bere lagunei definitu beharko balute, ziur dantzarekin erlazionatutako hitzen bat erabiliko luketela. Hori baita txikitatik bere pasioa, eta horra bideratu du bere bizitza. Oso txikitatik hasi zen dantzan, 3-4 urte zituela, eta badirudi etxekoek ere izan dutela horretan eragina. Ama ere oso dantzazalea baita, eta egun baleteko klaseak hartzen ditu berak ere. Nagore ere horretan hasi zen, eta Tolosan dantza eskola duen Izaskun Arriola izan du urtetan irakasle. Dantza izan da bere betiko hobia, eta ingurukoek ere animatuta dantzertin ikastea erabaki zuen. Bertan sartu zenean, poz izugarria hartu zuen, eta baita bere buruan konfiantza ere. Bertan, koreografia eta interpretazio espezialitatea aukeratu zuen, eta bukatu ondoren, formakuntzarekin jarraitzea erabaki zuen Iruñako La Factorian. Ez daukat argi norden esaidazu, nizu haiek edo akaso gu. Amaiera lana egiten ari zela, hasi zen gaur hizpide izango dugun proiektua sortzen. Nondik abiatu inora lana. Gaur egungo gizartearen indibidualtasun eta besteekiko konpromisoak hartzearen zailtasunez hitz egiten duena. Hainbat proiektutan ere aritu da interprete gisa lanean. Laida Aldazekin, Carmen Larraz, Ela Mesen, Maria Corredó, eta bitartean bere perspektiba eta lengoaia propioa bilatzen ahalegindu da. Eta hori da hain zuzen, nondik abiatu inoran lana eta nabiga kolektiboa sortzearen arrazoietako bat.
Tratu hau egin dut, ta nire antza handia du. Gradu amaierako lanean, kontakt improvisazioari buruzko ikerketa bat egin nahi zuen. Eta horretarako, Natalia Belen dantzariarekin harremanetan jarri zen, artean ezagutzen ez zuena. Dantza garaikidearen baitan dagoen kontakt improvisazioak konpromezua eskatzen du ondoan duzun pertsonarekiko, eta horren inguruan hausnartu nahi zuten. Gazte bezala, zer eman dezaket? Edota, zail egiten altzaigu konpromisoak hartzea? Agian hortik haratago elkarrekin eta mugimenduaren bidez zerbait sor daiteke? Lan honen estreinaldia horeretan egin zuten iaz, eta bere proiektu propio bat ere badu eskuartean. Nolako zura, beste hainbat kontuz gain. Beraz, guztiari buruz galdetzen saiatuko gara gaurkoan. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Nagore Tamayo Goñi. Egunon, Nagore. Egunon. Zer moduz gaude? Ondo. Ondo. Bueno, egin bertizkizut bigarren kafeko bi galderak, eta zuk aukeratu behar duzu galdera bat, eta hori erantzun behar duzu. Hori da, 2025 guk hemen txertatu dugun galderen berrikuntza. Zelen galdetzen genuen, kafezaleak zareten ala ez, baina nola, Inigo ez dagoen eta Aritzek ez duen kaferik hartzen, Oianak ez duen kaferik hartzen, eta nik ez duen kaferik hartzen, erabaki dugu kafearen gaia alde batera uztea. Ni oso kafezalea naiz, así que. Bueno, bez, zergatik ez genuen galdetu behar, horrela desorekatu egiten zaigulako gauza. Bi galderak dira, zuk aukeratu nahi duzunez, bat agian pixka bada tabu. Tabu edo den galdera hori da, nola nahiko zenukeen zuk izatea zure hileta edo zure funerala. Eta beste galdera da, zure bizitzaren pelikula bat egin beharko balute, eta ezin da izan jaiotzatik eriotzera arte, zein tarte aukeratuko zenuke. Hau da, pelikula oinarrituko litzake, soilik, ez dakit. 3 hilabetez, joan nintzenekoa, Zaragozara, ez dakit zer ikastera. Edo 3 urte nituenetik, 5 urte nituen arte, justo hor, beste etxe batean bizi ginen, eta ez dakit zer. Horrela, izan behar du, tarte bat. Tardun, zure esku dago, erabakitza, edo erantzun nahi duzun. Funeralaren galdera, edo pelikularen galdera. Nik uste pelikula galdera hartuko tela. Eta aukeratuko nuke igual 16 urte bete nituneko udara. Izan zen momentu bat, da garai bat oso horretzapen honak kartzizkitela. Baita ere izan zen pixkat dantza garaikidea deskubritzen hasi nintzen garaia, eta anekdota asko dazkan momentua da. Orduan, beste gabe hoxe bai. Perfecto. Horrela, bi galdera ofizialak erantzun da, orain Oianak egingo ditu benetan garrantzitsuak diren galderak. Oiana, mikroa zurea da. Bueno, Nagore, egunon, eskerrik asko gurean izateatik, eta hasiko naiz pixkat galdetzen txikitako, neri txoritxo batek esan dit hori oso txikitatik dantza gustuko, eta betidanik zure pasioa izan dela, eta garbi izan duzula. Gogoratzen duzu, txikitan nola itzen zinen dantzan? Bai. 3-4 urterekin hasi zinen baletian? 4 urtekin hasi nintzen, horre Izaskun Herriolakin, dantza modernoa edo iten, hola pixkat dantza ikutzen, baino ez baleta behat, gero 7 urtekin hasi nintzen baleta iten. Eta baleta esango zenuke dela dantza estiloen barnean gehien eman dizuna, edo esan duzu 16 urterekin garaikidea ezagutu zenuela, agian garaikidea, gero kontakt improvisazioaren ipixkat aipatu dut, zerekin geratuko zinateke edo denek osatzen zaituzte azkenean? Bai, denek osatzeiate, baino bai egia dela, dantza garaikideak eman ditela nahi olak gehiena, edo hor deskubrituet pixkat nik zer nahi nun, onundik tira nahi nun ez, baleta bai, izan da importantea, eta hoi urte askotan zeharrindetan zerbait da, baino ez da lengua bat bain gaur egun identifikatzen nahi zonakin urdune, bai, dantza garaikidea esango du. Eta oso argi izan zenuen, dantzertin sartu nahi zenuela, oso argi horra bideratu nahi zenuela zure ibilbidea edo bizitza? Egia da nik, ez detela, enula inoiz pentsatu profesionalizatzea edo nola bait, beti izan dalako aukera bat,
bueno, bakarrikan Euskal Herritik kanpo zeona, ez, nola baite, dantza ikasi nahi bazenun, kanpoa joan bartzinan. Eta justo hemen Tolosan ukigon irakasle bat sartu zen dantzertin irakasle bezala, orduan behai eskerre deskubritu nun dantzerti, eta orduan esan, ostra, aukera posible da. Orduan, enun hasieratik argi auki, zen intziten nola, bueno, pixkat eskuadaratu intziten, ez, ni burunekan enula dantzatik jarraituko, aukera iketzeolako emendikan, da etzen nulako kanpoa jun. Eta orduan, aukera haue agertu zaren ere bizitzan, bueno, bai hausnartu eta buelta bat eman barri zen niola pixkan nire planai, baina behin erabaki hartu nula bai ziur edo gogotxu junintzala bai. Askotan hemen gonbidatuak izan ditugunean, ez? Behar badazu baino helduagoak eta beti esaten dute, askok kanpora jun behar izan dut, hemen etzegon aukerari, baina badirudi gaur egun hemen ere aukera hori bazuk esan duzun bezala, ez? Ematen ari dela, dantzertiri esker, bueno, Iruñan ere faktoriak, bueno, beste ikasketa mota batzuk ere ematen ditu, baina, bueno, ez badagoela orain aukera gehiago dantzari edo interprete izan nahi duzuen entzat. Bai. Eta gero esan dut Iruñara joan zinen, baina, bueno, denbora asko ez dugu eta orduan sakondu nahi dut pixka bat proiektu, aipatu dugun proiektuan, baina zuk asko hobeto azalduko duzu. Nondik abiatu inora? Gustatuko litzaidake pixka bat kontatzea nola hasi zinen Nataliarekin lanean, nik esan dut etzen utela elkar ezagutu segurazki bai, baina gela ezberdinetan zeundeten, orduan akaso lan egin gabeak eta zineten elkarrekin, baina pixkat nola abiatu zineten lan honekin, gainera uste dut abia puntu izenburuan behintzat olerki bat ere badagoela, konta eguzu pixka bat. Ez bai, nik Natalia literalki enun ezagutzen, irakasle batek, bueno, esan ziten, igual interesgarria ez zaitela behakin lan aitea, bueno, ezakit dantza egiteko genun eragatikan edo zerbait zeola hor, funtzionatu zezakena, orduan bai pixkate hola itxu-itxunea hasi ginen. Abia puntua, bueno, bai, olerkia egia esan gerora etorri zan, nik bai arginekala, bueno, lehen aipatuzun bezala, nik gradua maierako lanain behar nunez, eta nik arginekan zerbait zan, enula nahi dantzatzearen soilik, ez nahi nula zerbait kontatu edo, bai, eotea hor mami bat, bueno, nahi ezin egonen bat edo muitze zitena. Eta hor, kontakt improvisazioa deskubritzen hasi nintzen gara jaietan, eta oso interesantea iruditzen zitzaiten, ipatu dezun bezala ez, konpromezu bat eskatzezulako dantzatzen da izan jendeakin, eta hor egote bat, ez, eta implikazio bat. Eta hor zeon nire interesekoa zen zerbait, eta orduan beste norbait behar nunez, eta orduan Nataliakin hasi nintzen. Eta bueno, ni pixkat nire burun nituen ideiak edo botan izkion, eta ziginan probatzen, improvisatzen, esploratzen ideia horiek, eta pixkanaka bidea egiten eta zehazten, ez, zen nahi genunin konkretugo. Ia da kontakt improvisazioak izenak berak esaten duela, ez? Pixkat kontaktua dagoela, nik noizbait ni dantzazalea naiz, eta egin izan dut, baino nola kontatuko zenioke sekula egin ez duen pertsona bati zer den kontakt? Esango nioke dela, bueno, pixkat lege fizikok edo abia puntu ditune praktika bat, hau da, gravitatean indarra, pixua elkarbanatzea, inertzia, bueno, pixkat hoi da oinarria, ez? Osea, bai elkarrekin dantzatzea, baina, bueno, dantzatu igual ez librekin nahi dezu nahin, baizik eta besteakin harremanen zauden momentun, horre daude beti arau batzuk edo atentzio bat, bueno, beste pertsonakin eta espazioakin, gravitatean indarrakin, lurrakin, orduan pixkat esango nioke hortik dijoala. Zuen pieza honek, barkatu, bi zati bezala ditu, ezta? Lehenengo okerrezpanago gehiago egiten duzue banaka, eta bigarrenean gehiago elkarrekin edo nola sortu duzue lan honen bilakaera edo garapena? Bai, esan dezun bezala bi zati dazka, eta bi zati dazka, ze, bueno, gu pixkat landu nahi genuna zanez, guk gazte bezala konpromezuk hartzeko garaien dazkaun, zailtasun edo muga horiek, ez? Eta nolain muga horiei aurre, eta esan, bueno, zailtasun batzutatik abitze gehala, baina gai gehala, ez? Konpromezuk hartzeko eta implikatzeko realitateakin, gure inguruakin, jendeakin. Baina bai ikuste genuen pixkat horrea iristeko behar genula, bueno, abitzegean puntutik hasi, ez? Orduan, nundik abitzegea, abitzegea garai batetikan oso individualizatua, zailtasunakin, inguruakin eoteko,
eta ordun hortik abiatza ikuste genuen da hortako bakarrik dantzatu, ez? Gure individualtasunen eta pixkat arreta jarri gabe gure inguruai. Ordun pixkat esploratu genuen zati hoi, ez nola arreta ez jartze horrek, ez egonkortasun horrek, nora ez jute horrek, oi gorputzen nola algenun eraman gorputzea, eta ja bigarren zati baten hastegaz, horri aurre iten edo hoi oinarri hartuta besteak inoten eta beste antzako edoten. Esan duzu, lehen aipatu dugu Natalia Belen dela zurekin batera dantzatzen duena. Aipatu duzu irakasle batek esan zizula Natalia, proposatu zizula, ezakit irakaslea Natalia de Miguel ote zen? Ez, irakaslea izaskun lapazaz, dantzertiko. Lapaza, bai, begira, askotan gonbidatu dut, baina ez du etorri nahi izan. Eta Natalia de Miguel bai izan duzuelan taldean, bai. Eta Matxin Zeberiok egin du musika. Kontatu ezakizuet pixkat ere adibidez, Matxinekin nola landu duzuen musika, bera zuekin batera joan ote den sortzen, edo zuek eman dizkio zuen zertzeladak eta bera sortzen, edo pixkat nola izan dan hori, eta Natalia de Miguelek ere zer egin duen edo ze eskini dizuen. Esatezunez izaskun lapazak honea etorri nahi izan ez dula, nik aipatuko diot, eta esango dut gainean ere amaierako laneko tutorea izan zala, orduan, beak ere, ibidilbide hontan eukidu bere garrantzia. Saio aber lortzen dugun. Ez, bakoitzak espaduna iztu nahi, Eta gero, Matxinekin, bai, prozesua izan da pixkat, nik aipatu nion zertan genbiltzan, eta, beak musika egitea nahi nula, ez? Eta pixkat interesatzen zitzaitela bere lenguaia edo erabiltzen zituen soinu motak, eta bar. Eta, nik azaldu nion proiektuan nundik norakok, eta batez ere, dantzatzen genuen bitarten zeintzuk zian gure pautak edo, mugimendu eramateko garaian, eta orduan, beha saiatu zen, bere estilotikan, eta hor poltsikun zitun ideia batzuk edo erdikantu solte batzuk, garatzen eta gure mugimendu pauta horiek txertatzen horrez, erorketa, errepikapena, inertzia, espiralak, orduan hori bere estilora, baino musikalki pauta horiek beak bere egiten, basikamente. Eta orduan gero izan da, pixkate elkarrekin sortzen jungean zerbait, hau da, lehenengo guk proposatu genion ideia hau, beak proposamen baten zigun, da gero jungea amaiera arte ajustatzen gauzak, ez? Bai gu, bai bea, eta holaxe bai. Eta Natalia de Miguelekin baitare, dantzertin baitare gure irakaslea izan zen, bi hoi eman digu klase, orduan, eta dakalen guai bat, gutzako interesgarria zana, eta, bentsat gutzako inspirazioa handia izan dana, orduan, gutzako oso interesgarria zen, beha proiektuan parte izatean nola baite ez, eta orduan egia da agertu dela pixkat proiektuan, sorkuntza fasea maieran, esango deu, baita ere momentu intentsonan ez, eta ordu gehien sartu diteunak, eta bar, baina, beak eman digu pixkat bere ikuspegia, saiatu da, izan da azkenen pertsona bakarra kanpotikan ikusi duna hau prozesun zehar, regularki ez, eta azkenen gu kanpon eta barrun gaude ez, orduan gauza batzuk eskapatitu zaizkigu. Orduan Nataliak lagundu digu asko, guri eskapatzen zaizkigun gauza horiek argitzen ez, edo indikazio soziatzak ematen fintzeko genekana. Gehiago sakonduko nuke honetan, baina bada ezpada amaitzen hasi barko dugunez berala, Goiurik esango dit, zure proiektu propioa nolako zura hori momentu honetan nola dago edo ze asmo duzu? Oraintxe honetan gehiago zaudete, zentratuak eta gero hasiko duzu berriz ere lan propio horren mugitzeko zea edo nola izango da? Galdera ona egia esan. Egia da proiektu honekin nondik abiatu inora, esan bezala, ja estrenaldia izan genuen, aurreko sajundan azaron, eta oain da gehiago, emanaldik lortzea eta aldeun plaza edo antzoki guztitan dantzatzea, baina, pixkanakaz, dantzan emanaldi asko ukitzea ez da erresa. Baina, pixkat puntu hortan eta nire bakarkako lanen beste puntu baten nago ez. Hasi nintzen sorkuntza honekin jundan ikasturten Iruñan, La Factorian, eta horrez nintzen, pixkat ikertzen eta bar, eta badakatalako egitura bat, baina nahi dut jarraitu lanen, eta jarraitu egonaldik izaten, eta pixkat sorkuntzakin jarraitzen.
ez hainbeste publikoan aurren oaindikan jartzen, ez, proposamen hau. Orduan, iruditzen zait bat izango dela, solapatu daitezken bi prozesu amankomun hau da. Honekin jarraituko deu emanaldek izaten eta bestekin jarraituko deu sortzen iritsi arte momentua estrenatu aldetena, zorte pixkatekin eta muiture bai. Ziur baiet. Eta nondik abiatu inoraren mugitzeko lan hori eta salmenta ere zuek egiten ari zarete edo baduzuen horbait? Ez, lan hori. Bai, ez gure kabuzite dugu, eta, bai, da, erronka bat gutzako, izan da, erronka bat ja berez dantzamanaldi hau sortzea, ze da, gure lehenengo sorkuntza lana, ez? Baina, erronka hundinan ikuste hau izan dela, ez? Pixkat, dantzan atzetik daun guztia, ez? Produkzio fase guztioi, diru laguntzak egonaldik eta bar lortzeko prozesu guztioi, eta baita ere, oain esetezuna ez, distribuitzeko edo bazkenen gure proposamena nola baita saltzeko en prozesuoi. Batez ere nik ematet gaina prozesu hau, osea, ni naiz pixkat aurpegia jartzen duna olakotan programadorekin eta bar, eta, aldeten modun ematet bai. Espero dugu ondo egitea eta gu hortxe egotea ikusteko eta agendan ere aipatzeko. Hori da, eskerrik asko Nagore eta Maio gurera etortzagatik, eskerrik asko Oiana erdi gaixo egonda ere etxetik irratsaian parte hartzagatik eta eskerrik asko entzule beste behin gurean izateagatik. Gu bagoaz, kroketa jatera, baina astelenean hemen egongo gara, naiz irratian, goizeko 10:05. Keep calm and bigarren kafea. Oiana! Oi, ez diazu entzuten Oiana. Zerbait Bai, gertatu? entzuten da. Ez, bai. Kaixo. Ja, ze pena. Oso gaizki zaude, emanaldia egiteko, baina ingo zu emanaldia, ez? Bai, baino iraitzek esan du dagola oetik altxatu ezinik. Osak ez dakit. Oi, Bai, Masi. medikoaren eazin joala, Txoin.